Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu guztizko probabilitatea eta Bayesen teorema. Guztizko probabilitatea da, adibidez, horrelako espresio bat betetzen bada. Hau da, A gertaeraren probabilitatea da berdin, baldintza bat emanik eta gertaera horren probabilitatea, edo, kasu honetan gehi, edo A gertaera hori ematen da bigarren baldintza emanik, eta horrela nahi ditugun baldintza konbinatzen dugu A gertaerarekin. Bai? Bete egin behar dugu gehiketa bat. Baldintza bakoitzeko gehiketa bat. Bai? Eta bete behar da lehenengo baldintzaren probabilitatea gehi bigarren baldintzaren probabilitatea gehi hirugarrenarena eta horrela nahi ditugun baldintzak izan behar dute guztira bat. Bai? Eta problema hauetan beti erabiliko dugu zuhaitz diagrama bat. Bai? Adibidez. Jarriko dugu hemen adibide bat. Txanpon bat eta bi poltsa ditugu. Bai? Poltsak dira K bat eta K bi. K bat poltsan dauzkagu bi bole gorri, bola urdin bat, eta 3 bola berde. K bi poltsan ditugu 3 bola gorri, 2 bola urdin, eta 2 bola berde. Txanpona botatzen dugu. Eta aurpegia ateratzen bada, bola bat aterako dugu K bat, kaspi bat poltsatik. Eta txanpona botatzen dugunean gurutze ateratzen bada, aterako dugu bola bat K bi poltsatik. Galdera da, zein da bola gorri bat ateratzeko probabilitatea. Bueno, horrelako problemetan beti egin behar da zuhaitz diagrama bat, bai? Baldintza bat esartzen denean, bai? Baldintza bat esartzen denean, orduan egin behar da zuhaitz diagrama bat. Kasu honetan, dauzkagu bi poltsa, ez? K bat eta K bi. Orduan, adar bat izango da K bat poltsatik ateratzea, eta bigarrena izango da K bi poltsatik ateratzea, bai? Orduan, txanpona botatzen dugu, esaten dugu, eta aurpegia ateratzen bada, bai? Aurpegia ateratzen bada, beraz, gertaera horren aurpegia ateratzearen probabilitatea izango da erdia, bai? Gertaera ekiprobableak direlako, oinarrizko gertaera da aurpegia edo gurutzea, ekiprobablea dira, daukate probabilitate bera ateratzeko. Orduan, aurpegia ateratzen bada, orduan probabilitatea da erdia. Eta bestaldean, gurutzea ateratzen bada, joango gara hemendikan, eta gertaera horren probabilitatea ere izango da erdia. Ikusten dezutenez, erdia gehi erdia da bat. Guztizko probabilitateak esaten duena. Bai? Baldintzen batura izan behar du bat. Baldintzen probabilitateen batura izan behar dela bat. Bai? Bi bide ditugu. Orduan orain, esaten digu aurpegia ateratzen bada, bola bat aterako dugu K bat poltsatik. Bai? Aurpegia ateratzen bada, orduan, atera dezakegu edo bola gorri bat, bola urdin bat, edo bola berde bat. Bola gorria, urdina, edo berdea. Ikusten dezutez, hemen da probabilitate baldintzatu bat. Hau da, aurpegia ateratzen bada, zein da gorria izateko probabilitatea. Bai, baldintzatuta dago aurpegia ateratzaren arabera. Orduan, zenbat bola ditugu K bat poltsan? Ditugu 2 eta 1, 3 eta 3, 6. Eta zenbat bola gorri ditugu? Hau da, 2 bola gorri. Orduan, aurpegia aterata, gorria ateratzeko probabilitatea da 2 zati 6. Bai? Urdina ateratzea, aurpegia ateratzen badugu, bai? Aurpegia aterata, urdina ateratzearen probabilitatea da, ikusten dezute, bola urdin bat, 6 boletatik.
bat zati sei. Hoi dira K bat dauden bola kopurua. Eta bola berdea ateratzeko probabilitatea aurpegia izanik, bai, K bat poltsatik, orduan dira 3 bola berde, 6tik, bai? Aurpegia aterata, berdea ateratzeko probabilitatea da 3 zati 6, bai? Bigarren kasuan, daukagu hemen, gurutzea ateratzen bada, esaten du, aterako dugula, K poltsatik bola hori, bai? Orduan, K poltsan daukagu 3 bola gorri, 2 bola urdin eta 2 bola berde. Beraz, guztira, 7 bola ditugu. Bai, izendatzailean 7 izango dugu. Gurutze aterata, gorria ateratzeko probabilitatea da 3 bola gorri. Hau da, 3 zati 7. 3 aukera, 7 boletatik. Urdina ateratzeko probabilitatea da 2 bola urdin ditugu K poltsan, orduan 7 boletatik 2. Bai, dira baldintzatu ikustezu gurutze aterata, urdina ateratzeko probabilitatea. Eta berdea ateratzeko probabilitatea da, ikusten bazute, 2 bola berdi, 2 bola berde dauzkagu K poltsan, orduan izango da 7tik 2. 2 zati 7. Bueno, hau da zuhaitz diagrama. Beraz, zein da bola gorri bat ateratzeko probabilitatea? Probabilitatea gorria ateratzeko izango da aurpegia aterata eta gorria izatea, edo gurutzea aterata, gorria ateratzeko probabilitatea. Ikusten dezutenez, hemen biderkaketaren araua aplikatuko dugu. Aurpegia aterata, gorria ateratzeko probabilitatea, edo gurutzea aterata, gorria ateratzeko probabilitatea. Ordezkatuko ditugu balioak, aurpegia ateratzeko probabilitatea esan dugu dela erdia, bai? Aurpegia aterata, gorria ateratzeko probabilitatea hemen daukazute, 2 zati 6, gehi, edo, gurutzea ateratzeko probabilitatea da erdia, bider gurutzea aterata gorria izateko probabilitatea da 3 zati 7. Egiten badugu bider zatikin arteko eraiketa hau, bat bider 2, 2, 2 bider 6, 12, bat bider 3, 3, eta 2 bider 7, 14. MKT da 84, zati 12 da 7 bider 2, 14. 84, zati 14, da 6 bider 3, 18. 14 gehi 18, 32, zati 84, berdin 0,18. Hau da, 118ko probabilitatea dago gorria ateratzearena. Bai? Eta honekin batera daukagu Bayesen teorema. Bayesen teorema aplikatzen da horrelako formula bat. Hau da, biderkaketaren araua da, baina orain baldintzatua alde batean jartzen da. Hau da, B A baldintzatuta izango da berdin P, A eta B zati P, A. Bai? Egin dugun bakarra da P hau pasadugu izendatzaiera. Bale? Orduan, adibide bat, aurreko adibidearekin jarraituz, badakigu atera den bola gorria izan dela. Galdera da, zein da bola gorri hori, kaspi bat kutsakoa izateko probabilitatea. Beraz, esan digu, galdera da, badakigu gorria dela, jakin behar dugu, zein da probabilitatea K bat kutsakoa izatekoa. Orduan, aplikatzen badugu formula hau, da P
K azpi bat kutsakoa eta gorria, zati P gorria. Jarraitzen dugu formula hau, bai? Orduan, gorria izateko probabilitatea lehen kalkulatu dugu, dela 0,58, beraz, izango da, goian, hemen dago biderkaketaren araua, P K azpi bat, bider P, K azpi bat balintzatua G. Bai? Hau da, zein da, ordezkatuko dugu balioak, zein da K bat kutsakoa izateko probabilitatea? Erdia. Eta K batekoa izanik gorria izateko probabilitatea da 2/6. Bai, azken batean ari gara ordezkatzen balio hau hemen goian eta balio hau hemen behian. Egiten badugu biderketa, bat bider bi, bi bider 6 amabi, zati 0,18, bi zati amabi 0,7, zati 0,18, ateratzen zaigu 0,45. Hau da, euneko 45ko probabilitatea dago, bola hori atera duguna gorria izanik, jakiten degula, K bat kutsakoa izateko probabilitatea. Bai? Bueno, hau da, guztizko probabilitatea eta baiesen teoremari buruz jakin behar dezutena.